Bueno, urte batzuk harmonika honen bitartez hasi ginen, hezkuntzan instrumento berri hau lantzen. Hasiera batean, ikasteko oso xamurra da, oso erresa da ikasteko, baina arazoa da, oso errez, oso hauskorrak direla eta oso errez hausten direla. Orduan hortikan, normalean pasatzen ginen blueseko harmonikara. Eta aukera gehiago dauzka, nota gehiago dauzka, baina notak zulotxoak txikiagoak dira eta gerturago daude. Eta pauso hori, batzuri dexente kostatzen zitzaien. Orain, aurkitu berri dugu beste harmonika hau, harmonika para principiantes deitzen diote, eta da, hasi berrientzat, berak esaten duen bezala, ezta? Hemen dauzkagu 8 zulo, eta pausoa askoz xamurragoa da, zeren eta azken finean hemen dauzkagun lau zuloak, 1, 2, 3, 4, dira kolorezko harmonikan geneuzkan berdinak, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Gero, hemen azpian dauzkagu, azpikoak do, si, la eta sol. Beraz, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, izango genuke eskala osoa. Printzipioz, nik egiten dudana da, harmonika kolorezkoekin, erabiltzen ditugun kanta berdinak, behatza hemen jartzen dugu gutxi gora behera, ahoa hemen jar dadin, eta egia esan, hasi besterik ez gera egin, baina oso pozik nago, errex konpontzen direlako ikasleak.